oso garrantzitsua da kulturgintzan bi sektore estrategiko lantzea. Bata, gertuko kultura, bai kulturetxeak, bai ziriboksak, bai liburutegiak, jaietako, auzoetako jaiak, eta bar. Eta beste alde batetik ere bai, sormen eta kultur industriak lantzea. Industria hauek batez ere edo osatzen dute mikropimeak, kooperatibak, innovazioa eta berrikuntzan lanean ari diren batez ere gazteak eta sektore horiei ere bai bultzada bat eman behar diogu.